Arratsaldeko ordu batak eta 51 minutu, Agirrek eta Eskuzak, Peio Etxeberria eta Morga Etxebarriaren aurka atzo Donostiako Atano 3. pilotalekuan jokatu zuten B-serieko Masterseko Ligaxkako 3. jardunaldiko 2. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Favorito ziren Etxeberria eta Morga Etxebarria, baina Agirrek eta Eskuzak pronostikoak hausi zituzten 22 eta 13 irabazi ostean. Bi bikote galdu egin zuten aurreko jardunaldian, batetik Agirrek eta Eskuzak Murua eta Arangurenen aurka galdu zuten. Peio Etxeberriak ez zuen jokatzerik izan aurreko jardunaldian, Zabalaren ordezko lanak egin baitzituen maila nagusian, eta Muruak hain zuzen ere, eta Morga Etxebarriak galdu egin zuten Dario eta Eskirozen aurka. Honen bestez, bi bikoteak puntu premian ziren, eta puntua Agirre eta Eskuzak eraman zuten. Beno, Peio Etxeberriaren hasiera ikusgarria izan zen. Benetan, bazirudien maila horretan Peio Etxeberria jartzeak, bagenekien jada txapelketa hasi zenean eta aurkeztu zenean Peio maila horretan jartzeak ez zuela zentzu handirik. Lehen mailako pilotaria da, goi mailakoa, azken bolada honetan gainera Mastersari hasiera bikaina eman dio, maila nagusian jokatu dituen bi norgehiagoketan, biak Mari Ezkurrenarekin irabazi egin ditu, baina atzokoa oso bestelako partida izan zen beretzat. Baina hasieran sekulako erakustaldia eman zuen, 6 eta 4 aurreratu ziren, eta bazirudien partidak ez zuela gidoi aldaketarik izango, baina bai, izan zuen. Izan ere, tantoak egitearekin batera, bikote urdinak ere Etxeberriak eta Morga Etxebarriak osatutakoak tantoak galdu zituen. Eta horrek ikeragarri kondenatu zituen. Pentsa, Agirrek bigarren zatira arte ez zuen tantorik egin. Eta Arkaitz Eskuzak atzean sendotasun ikeragarria erakutsi zuen, aurrekoan ere esan genuen Zarautzen Murua eta Arangurenen aurka partida ona jokatu zuela, baina hasieran Aitor Aranguren defentsan bikain aritu zen eta bigarren zatian eman egin zion pilotari eta erabat nagusitu zen atzeko kuadro horietan aginagarra, eta hor Eskuzak ez zuen ezer egiterik izan, baina partida ona jokatu zuen, bere baliabideak ongi erakutsi zituen, eta atzokoan are partida hobea jokatu zuen. Ikeragarria izan zen nola betetzen dituen zuloak, nola estaltzen dituen, atzean ere boleaz, eta hori jakina da Eskuzaren aldetik, baina zenolako baliabideak dituen, eta aurretik pilota hartzen duenean astindu egiten du, eman egiten dio pilotari, eta alde horretatik, bikote bikaina osatu zuten atzo ere. 12 eta 9 iritsi ziren lehen etenaldira, esan dugu Agirre erabat partidatik egoki jokatzen, ez zuen pilotari galdu, baina tantorik ere ez zuen egin hasiera horretan, baina esango nuke partidaren gidoia aldatu joan zen enean, Agirreren konfiantzak ere gora egin zuela, nahiko nabarmen, eta alde horretatik oso aldaketa positiboa eman zuten, eta aldiz atzean Aimar Morga Etxebarria sufritzen ikusi genuen, ez da txapelketa erraza izaten ari beretzat, hasieratik oso deseroso ikusi dugu, bai Muruarekin, bai Egigurenekin jokatu zituen partidetan, atzo ere Peiorekin, Peiorentzat ere atzo lehen partida izan zen, B-serie mailan debuta egin zuen atzo, B-serie mailako txapelketan, eta esan bezala etzen nahi bezala joan, jada puntu batetik aurrera Eskuza nabarmen nagusitu zen atzeko kuadro horietan, Morga Etxebarria iaune oro 7tik 8tik pilotak eraman beharrean zen, Peiok aurrean oso abagune gutxi izan zituen, ez zuen sartzerik izan ez, Peiok zerbait ona baldin badu horrelako atzelari batekin jokatzerako garaian hori laguntza da, Peiok pilota txarrasko eramaten ditu, lanari sekula ez dio muzin egiten, atzo ere ez zion egin, baina oso baldintza zailetan aritu ziren urdinak, eta 18 eta 13 iritsi ziren bigarren etenaldira, eta azken zatian etzen inolako ezustekorik izan. Egia da hor, bigarren zatian 18 eta 17 eta 9 zioa zenean
hor eskuzak galdu zituela pare bat hiru pilota eta hor behar bada bazirudien berriz ere partidaren gidoia aldatuko ote zen, oso aldakorra izan baitzen partida, gauza asko gertatu ziren, baina azkenerako ez, Agirrek ere asmatu zuen, Peiok pilota batzu galdu zituen, Morga Etxebarriak ere ez zuen agindu, eta azkenerako esan bezala 22 eta 13 amaitu zen, hor, Agirrek eta eskuzak bigarren puntua eskuratu zuten, oso garrantzitsua izan daitekeena sailkatzerako garaian, eta Peio Etxeberriak eta Morga Etxebarriak punturi gabe jarraitzen dute, oso zail dute jada sailkatzea 3 jardunalditan punturik lortu gabe, gogoratuko dugu 6 jardunaldi besterik ez direla, hau da, urrengo 3 partidak irabazi eta gainera tantoa berasari begira aritu beharko lukete, beraz lantzaiak dituzte, baina ezinezkoak ez, eta horretan saiatuko dira noski. Esan bezala, Agirrek eta eskuzak 22, Peio Etxeberriak eta Morga Etxebarriak 13, Donostian.